Gaur, 2017ko maiatzaren 8an, Burunda Ibarreko sei alkateok, Koldo Zuazo UPV EHUko irakaslea bertan dagoela, eskualde honetako euskerari geure babesa eta geure bulkada emateko erabakia hartu dugola esan nahi dugu. Hiru dira horretarako izan ditugun arrazoi nagusiak. Batetik, hizkera hau aztertu dutenek aho batez aitortu dute haren nortasuna. Iparraldean, Segura, Zegama, Idiazabal, Ataun eta ekialdean, Etxarri Aranatz, Ergoiena, dauden hizkeren aldean nabarmen ezberdina da. Behar bada, mendebaldean, Araba eta hegoaldean, Ameskoa, egiten ziren hizkerekin zeukan antza, baina noiek aspaldi galdu ziren. Burundan dago bizirik, eta geure ahalegina egin nahi dugu hemen ere betiko galez dadin. Hizkuntza da, hain zuzen, gure kulturaren ezaugarri nagusia eta bidezkoa deritzogu geure ondorengoei ondasun hau transmititzea. Bigarrenik, Burundan bertan ere egoera larrian dago gure euskalkia. Zenbait herritan, Ziordia, Olatzagutia, Altsasu, erabat galduta dago. Galbidean besteetan, Iturmendi, Bakaiku eta Urdiainen baizik ez da heldu bizirik. Egoera honen aurrean ezinbestekoa iruditu zaigu haren aldeko neurriak hartzea. Hirugarrenik, gazte sail hasi samar batek gure arbasoen euskera ikasteko eta erabiltzeko gogoa agertu du. Gertakari horren aurrean, Burundako 6 herrietako erakundeek gogo horrekin bat egin eta geure esku dagoena egiteko erabakia hartu dugu. Burundako euskeraren alde egin nahi dugun aleginean, Ibar honetako euskeraren hiztegia osatzeko izango da lehenbiziko urratsa. Izan ere, hiztegi bat eskura izatea ezinbestekoa da hizkuntza ikasteko eta irakasteko. Koldo Zuazok, lehen ere Burundako hizkera aztertzen aritu denak, hartuko du hiztegia egiteko ardura. Harekin batera, 2 urdintar arituko dira. Mikel Arregi, Inigo Aritza ikastolako irakaslea eta Mikel Galartza. Urdiainen, 2017ko maiatzaren 8an, alkateok sinatzen du. Hori erabaki gabe, lehen hiztegia egin behar dugu. Gure kalkulua da, lehenbelen egin nahi dugu, baina kalkulatzen dugu urtebete edo joango zaigu. Nire asmoa da azaroan etortzea, azaroan hasiko naiz lanean. Momentu honetan ari dira hemengo 2 lagun, Mikel Galarza eta Mikel Agirre. Eta, euren partea azarorako egin izango dute. Eta gero topatu ditu lagun batzuk parte hartzeko, 2 hemengo langileak dira, udaletxeko langileak dira, Mariano eta Javier. Eta beste bat Etxeberria Mariano, ez nola da. Eradeko Zubiria? Ez, Etxeberria da, Julian Etxeberria. Eta gero Javierren aita erabar. Bakaikun ere uste dut hasi diala zerbaitetan, talde bat elkartu dela eta biltzeko hitzak eta guri gustatuko litzaigu beste herrietan erorako zerbait egingo balut. Orduan, esate baterako Holandaren izenak edo jentearen gustuen arabera edo, guretako laguntza ondia izango litzateke hori. Asmoa badaukago interneten jartzeko hori jarriko dugu, aterako dugu papelean, baina gero hiztegi bat ez delako amaitzen, sekula, ez da beti guk ere ditugu guztia batuko ditugu oinarrizkoenak edo, eskura ditugunak, ez da. Eta gero utziko dugu ordenadorean eta bilatuko dugu modu bat hori jenteak aberazten joateko. Hori ezagitezak gure egitekoa, bentsat hiztegia eginda gero, horri ahalko zaizkio beste aplikazio batzuk. Pentsatzen dut irakaskuntzan eta ere, hortik hiztegia berosotasunean ez duela balio izango, baina hiztegi horretatik aktual izango dira hitzak eta eskoletan erakusteko, edo zuek ere bai ez, erabidetako jentia eta hori nik uste dut Burundako beste eragile batzuk egin beharko dutela zerbait.
Nik argi utzi nahi dudana da, norbaiten buruan egon daitezken fantasmak urruntzeko, orain dela 40-50 urte, sekulako eztabaida egon zela hemen Euskal Herrian batua eta euskalkiaren kontra, euskalkiaren artean. Eta gure helburua ez dela batuaren kontra egitea, alderantziz, gu batuaren alde gaude, eta pentsatzen dut hemendik aurrera, orain arte bezala, udaletako txosten teknikoak eta euskara batuaren ingo diala, orain arte bezala hemendik aurrera eskoletan, ikastetxeetan euskara batua erabiliko dela, orain arte bezala burundako bizilagunak zuberoara edo bizkaira joaten direnean, euskara batuan, euskara batura gerturatzen den zerbaitean mintzatuko diala. Orduan, zergatik burundako euskara nahi dugu indartu, bertoko jardunetarako. Esan nahi dut, hemengo umeak jolasten ari dianako, hemengo gazteak euren kirol jokoetan edo euren eguneroko bizimoduan erabiltzeko. Hori da euskalkiari eman nahi zaion lekua, ez batuak heldu gabe inondik inora. Eta horrekin batera, agirian esan den bezala, burundako euskara oso berezia da. Behar bada iraganean hemen gaur egun egiten den euskara Arabako ekialdean egongo zen, behar bada Anbeskoan ere izango zen honen antzeko zerbait, baina gaur egun hementxe bakarrik gelditzen da, eta ni ere uste dut idea ona izan dela bertoko patrimonio kulturalari eusteko ahaleginago egitea. Iruditzen zait, ni dakidala benipen, hauxe da Euskal Herriko alkateak, eskualde bateko alkateak elkartu eta euskaren alde atera duten lehendabiziko agiria. Pentsatzen dut badaukala bere esana historikoa.